izan da denbora, gehiegi sufrimendua, gehiegi itxi beharreko zaurean, gehiegi daude norbanak. Freedom, freedom, freedom is love. Baina azkenik iritsi da, baina azkenik zabaldu da, garaipenaren eguna, ospatzeko irintzia. Dibitaba jarri ginen zunera horretzenak etxenegon hortzen. Gogandiko nuzeuzenak, etxenegon egun donenak, ekatitzak gora, zeroak izan piztu zutenak. Horrendik ere, 2018, Fernando, eman bat dugu bako zerbait gutxi batzu berdinatik ekan eman bat zerbait. Eusko Pesoa, etxera! Eusko Pesoa, Eusko Pesoa! Gehiegi izan da denbora, gehiegi sufrimendua, gehiegi itxiarreko zaurea, gehiegi daude norbanak. Baina azkenik iritsi da, baina azkenik zabaldu da, garaipenaren eguna, ospatzeko irintzia. Preso da ileslaia,